mila zazpion klasiko matxina da eta El borratxo burlado. Bi lan hauek, o bi gertaera hauek oso urte terdian elkartzen dira gure herrian. Eta nik uste lotura zuzera dutelako eta daudela alako zera bat, ez da, garrantzi ezinbesteko bat, gero hainbat gauza ulertzeko. Mila zazpion da iruetan lauan, irailean, amaikan, Bergaran festak izan ziren, ze garaiotan justu, goierretarrak eta bergatarrak ibilila santu baten kontura burrukan, ez da, ia norena zan, ia San Martín de la Ascensión zan, edo San Martín de Aguirre zan, ez da. Eta orduan, azkenean Clemente Amairugarrak atea zuen olako brebe bat edo Bergarakoen alde, eta hor bat zegoen Bergaran ospatzeko asmoa, ez. Horra, irailean amarretik amabosteako aste bat montatu zen hor, San Martín de la Ascensión horren santutze bide hori ospatzeko, eta hor, onzien, Nafarrotik eta Gaztelatik ekarri ziren zezenak, Susko Horroerak izan ziren, jolasak antolatu ziren, eta musika konzertuak, eta hor eman zan lehenengo aldiz aurrean behar da moduan El borratxo burlado. Xabier Munigbe, Peñafloriako kondearen obrarik ezaguna behar da. Aurretik ustailean askoekin eman zan, intxaustin fase pribatu baten moduan eman zan. Orduan, beste horra batan zera gintzan, antzestu zen, Sufragoa eta El borratxo burlado. Biak izan ziren, Bergarako gertakizun horren ardaz nagusi. Idea bat egiteko, ze izan zen ora, badago kronika bat, Olasoko jaunaena, Trentsfoa Montzonen birraituna edo uste usala, eta horre ematizkiu pista batzuk pixkat girotzeko nola eman zen obra hori. Dio, Olasoko. Y entre tanto se dirigió la nobleza al salón del teatro poniendo, aunque con trabajo, la tropa y providencia de la villa, el necesario orden para la entrada. Ahora, publikoa ditzen dugunean ez da publikoa. Garai hartan, asko zaitzen zein baten zen obretara. Repartiéndose boletines en que estaba grabado el escudo de armas de la misma villa, Bergarakoa, y se cuidó mucho de que no lo estuviesen sino las personas de mayor distinción de ambos sexos y de los eclesiásticos. Beraz, az gaitezen pixka girotzen, El borratxo burlado Bergaran eman zanean, etzen publiko zabala entzat izan gaur izan daiteken bezala. Oso, zaindu zen sarrerak izan zaren bakarrik los de las personas de mayor distinción y de los eclesiásticos, eta? Beraz, hori da pixkat giroa. Alderdi klasista hau, publiko aldetik markatu dator eta gero ere agertuko da. Gero badaude pare bat gertaera hemen komentatzen merezi dutenak. Comentatzen du Juancho Madariaga, historialariak. El cómo de esta separación de espacios y actividades se da en torno a una de las diversiones propuestas, la cucaña y la fuente del vino. De esta forma, mientras se hace pasar de nuevo al clero y a la nobleza a la sala capitular, Udaltxeko Gela Nausira, y se les ofrece un magnífico refresco de 4 bebidas, bizcochos de todos géneros y chocolate, para que puedan ver desde la balconada el visible espectáculo. Ikuskizun bat montatu zuten, oin ikusiko duzu ezer. En la plaza se ha instalado un ingenuo al uso del Nápoles, una compleja y resbaladiza estructura sobre 8 columnas, de las que penden capones, gallinas, panes, carnero, vaca, perdices, chochas, lomos, longanizas, y todo un paraíso para el sufrido pueblo que a duras penas puede ser contenido por la tropa, hasta que se da la señal y se lanzan golosos a capturar las codiciosas pizzas, con los consiguientes lances que provocan la diversión de los que miran desde el balcón principal. Orduan ikusten dugu, gero gertatzen dena da, eskumen aldetik, jurisdizio aldetik, hiru jurisdizio zeudela alde batetik, esango nuke forala, Gipuzkoako diputazioa forala, eta hor askoetiko jauntxoa dira batezen nagusi. Gero bestatetik korregidorea dago, Kastillako legea bestearen gainetik jartzen dana neurri baten, Barreda izenekoa, Kantabriako gizon bat zela. Eta gero bestatetik daude jesuitak. Jesuitak egite dutena da matxinoak babestu, esate dutena da. Matxinoak, Loiolako matxinoak hartu dituzue, preso hartu dituzue lur sakragoan, eta horiek elizari dagozkio epaitzea eta ez zuen. Horre, alkarren artean nazten dira, baina idea bat egiteko Barredak idazten dio, Valladolid idazten du. Los principales de las dos villas, jauntxoak, y con especial los de Azpeitia, quieren y me piden ejecuciones prontas, no pudiendo condescender porque las leyes del reino me prohíben imponer pena corporal y mucho menos capital, sin consultar con la sala el crimen de Valladolid. Hau da,
Gobernadore zibila Urkijo da, barazten dituena askoitikoa, zebestela kapiteko zituzten. Desterrar a muchos. En efecto, se aseguró que se habían hecho hasta 7 túnicas para los que habían de padecer la pena capital y que sacaron 4 sábanas del hospicio para hacer hillas para los que habían de llevar maquetas. Hubo soldados señalados para arcabucear y aún vino un sacerdote para agonizar. Quisieron los señores proceder militarmente, pero los asesores y abogados se opusieron a esto, por ser contra las leyes, y así acudieron al Consejo para lograr esta facultad, pero el Consejo respondió que se procediese según las leyes. Justo zuen, asko jo jantxoak nahi dute, kosta la kosta jende hau hiltzen. Eta orduan, korregidorea da esaten duena, ezin duzu nahi duzu nahi, lege batzu da eta ezin duzu nahi duzu moduan. Nik uste dut itzein dagar honetaz eta ez diola ezer kentzen. Nik uste dut itzein dezakegula gure ilustrazioaz eta gure ilustrazioaren askoze argazki benetakoa bat egin. Ez du esan nahi, komentatu dugu, aurrerapen handiak egin zituzten adaiez gure ilustrazioak, aurrerapen handiak egin zituen medikuntzan, ez da? Bastanga edo Nafarre kontrako txartoak eta egon ziren aurrerapen batzuk, zientzia arloan, Bergaran dago adibidez, alba duzue joan, hau oso ondo azaltzen da Bergarako errekalde baserrian, justu udaletxe atzean dagoena, jantxo baten azan, eta orain hor montatu dute museo bat. Baina museo umeekin da oso didaktikoa, pantaiakin, eta oso ondo azaltzen da ilustrazioaren ikuspegi orokor bat ematen du. Eta nire asmoa izan da bizkat datu dekatela eta gure ilustrazioaren asko zer ikuspegi realago bat eman. Egia da hori ditutela, baina klase moduan zirena ziren eta ikusi duzu.